Aizue, zer gertatzen da hemen? Behar bezalako agurra egin behar dugu. 1, 2, 3, 4. Berrizu da ondo pasatzera gatoz, Kantzatuta bestera ikasteko asmoz, amets berria ezagutu, maitasun hitza Xuxurratu, izarrazpia oiunatu, entzun orain zu. ezin egin noiz datorren udarik onena, 1, 2, 3, 4 goazen. Batzuk ez gara basakadiko ume mokoak. Zerua da gure muga bakarra, eta